Gorka Elkorobarrutia Eskoriatzarra 15 urterekin hasi zen enduroa egiten. Lehenengo lasterketan erori egin zan, baina eroriko hark ez zituen zapustu enduroan ibilbide luzea egiteko grinak. Gaur egun, tingo dirau bizikleta gainean. Gorka Elkorobarrutia, atzaldeon. Ongi etorri. Enduro, egiten dago Gorkak. Bai. Atzeko bizikleta hori bide lagun dozu. Zatik endurua, Gorka? Bueno, nik 15 urtera arte futbolien jokatu dut beti. Eta 15 urtekin kantza benitzen futbolana. Eta hasi nintzen bizikletan ibiltzen. Eta nauko nolan bizikleta sar bat etxien. Eta hasi nintzen urteten niretiokin. Eta niretiok etxen zauen enduro modalitatea. Eta azkenien enduro eta jazta. Zer zagorri dako modalidade honek? Hola, enduroa zer dan ez dakixen entzako nola salduko zeuke? Bueno, enduro azkenien da menditxik bizikletan ibiltzea, baina da, adibidez, enduro karrera baten, itzen dana da guk dauko denpora batzuk igoteko, eta gero, baina kronometrenetan dago bakarrik jeisteko denporak. Adibidez, guk dauko lehenengoko jeitxierako emuten duzkue 40 minutu. Eta 40 minutu horretan heldu bigare jeitxierara. Baina horrek ez duzku kronometretan. Hori bakarrik da heltzeko. Eta gero, korredore bakoitza dauko urteteko ordu desberdin bat hori da. Normalmente izaten da 20 segunduka. Eta adibidez nik 10 eta 20 eta 25 segundu. Hor. Eta urteten azor, eta denpora tardetan dutenak, jeitxiera hori goitxik bera egiten. Eta azkenin hor kronometra egiten duzku. Ulertzen dut ezala jeitxiera bat, zuzeniek baten dana, ez da? Esango dutzut, eukiko duzu zailtasunak, eukiko dituzu saltuak edo? Bai. Eta jeitxiera mota gainera desberdin asko. Batzuk dira teknikoak, beste batzuk askarrauak, eta desberdina. Eta zelekuak dituzuzu gustuko, nun zentzitezara erosuen? Nik teknikoetan bastante ondo noie, eta pedaleo gutxien daukiena. Bajada gehixen, teknikoa. Vertikalenak dianak? Bai. Ulertzen dut, abiadura, pikin bat arrisku puntu hori guztoko dituzula. Bai, asko. Azkenien karrera baten, jeitxieran, da momentu bat jartzen dozula dana limitera, soiz oso limitera, eta askotan jauzinaz horregatik. Azkenien, soiz atope. 15 urtekin hasi zen, eta atzera, askoz, baina apur bat atzera joan bigara, zaipatu dozazu erorketak egoten diala, de hecho zure lehenengo karreran, kataia apurtu zeben, eta zeba zauzan. Jauzi, eta bastante golpe hona hartu naben, baina hori ez da izan hartu duten golperik handixena, eukidot golpe bastante handixak. Eta geixen gogoratzen az bat Galizian, karrera baten, entrenamentutan, nire aitakin eta lagun batekin. Noien hor geizten entrenamentutan ez noien besta oso askar, baina sartu zen eguzkixa baju. Eta ez naben ikusten beta horrekuekin edo ez naben ikusi eta jo naben arbol bat. Eta urten nintzen nolan egaxien eta apurtu naben eskua. Eta gogoratzena, gallega batek bere furgonetan, eruen zuztelo ospitxalera, egon nintzen lagu orduan ospitxalien, eta hori izen zen, Baina artian bestozu bizikletia alde batera laga? Ezin dut, eta batzutan gero sorbaldia atera nintzen nien bebai hor kristomina eta hori, eta beti, igual sorbaldia atera eta 2 orduetara edo esan, ez nazi bilibihar gehiago bizikletan, baina ezin dut. Bueno, de hecho, 2008 batean apurtu zebenian kataia lehenengo aldiz, horrekin jarra musutzun esateko, hau baino gehiago egiteko gai naiz, ez da? Bai. Nuri biltzen da, ezagutzen dituzu hainbat zirkuitu, hainbat leku? Bai, normalian, ibiltzen az Asension, gero Urkulura fatenaz, Urkulu presa gainien eta bebai badauz. Eta gero Landa bastante fatenaz bebai, eta Arrasate bebai, baina Arrasatera gutxiago fatenaz. Egisa da, inguren honetan bizitza, badago ez da nun aukeratu. Bai. Eta hemendik kanpora, Copa de España, Copa de Euskadi ikusi dut iken dituzula, zabitzela iken.
ez dakit, zirkuitoren bat oso gustoko dozuna, lekuren bat, eroso sentitzen zariena? Niri, kompetizioak asko guztetak jat Galizian. Galizian daukie, dau hemen baino afizio handixagoa. Eta azkenien gero, senderuak eta bebai, dauz hobeto. Niri asko guztetak jat. Eta gero terrenua da hemengo antzerakua, apur bat txikuagoa igual, baina oso politxa. Lokatzakina edo lokatza barik? Niri hemen esaten dago Euskal Herrikoa lokatzakin ondo goiezela, baina takit. Niri eska guztetan asko. Nahiz edo zuzikuan? Bai. Galizia aldian afizio handia dauela aipatu doztazu, hori zan urrengo galdera, hemen zela gabitz. Ze, noizia hemen, baiara mailan be urtetzen dira, enduro gidari ausartak, trebiak, baina ez da oso ohikoena. Eta are gehiago lehenengo futbolian jokatu ostian, Gorka? Bai, hemen egisa da Euskal Herrian bebai dauela afizioa, karreretan igual, ez dakit, 150 pertsona edo egoten garela, baina ez dau beste leku batzutan moduen. Baina egisa da ontxe, hemen justo debagoienatik eta hasi dela bastante jente gaztia, bizikletan ibiltzen, eta oinatin bebai dago bastante afizioa, eta gero bebai da Markel, Iker Senar, horrek beti da nire eserak eta oso nadienak. Horrek erreferente dituzu izan leike? Bai. Bereziki ingurukoak dialako eta hemen, ez da, isa kalien erokin trikitxin aldozulako, ez? Bai, eta gero beurekin lehiatzea eta asko guztetzagat. Igartzen da? Igartzen da, bai. Apur bat oiez, bestien baino apur bat aurretik, baina harrapauko txet. Eta beste referenten batzuk, hemendik kanpora? Badau jentia daukola, guztetak jatela asko, eura daukien disiplinia eta dana. Eta adibidez, ez dakit, Espainiako kanpeoia enduron da Marko Veiga dela gallego bat, eta berak daukon estilua bajetako eta asko guztetak jat. Igartzen da? Bera bai. Bere nivela lortzeko oso zaila da, bakarrik horregatik da lehena. Aipatu doztazu disiplina. Gorka, zuk zeure buruarekiko badakotzu markauta disiplina bat, ez dakit, antolaketa bat? Egisa esan da ez. Zintzua zara bintzat. Bai, eta hori, gainera bai, justo igual azkenengo 6 hilabetietan egonaz apur bat desmotibauta bizikletiakin eta egonaz gutxi biltzen eta sin más, holan. Baina egisa justo azkenengo hilabetien hasi nazela berriro gehiago biltzen eta aitatxokin bai laguntzen duztela daukolako elektrikoa bai eta laguntzen duzta nirekin faten eta holan eta nau bastante motibauta eta justo gainera ingoazte bukaeran eukiotela karrera irabazi dut generala eta nire kategorixan eta horrek motibauta gisa. Horrek asko laguntzen dago, ez da? Bai. Badakotzu helbururen bat, ez dakit, disiplina honetan, begiz jota, karreraren bat, probaren bat, edo depende momentua, sentazioen arabera, mobilen da Gorka? Aurten gustauko jaten ez dakit, beste ez daukot helbururik, baina bai gustauko jaten, igual hemen Euskal Herrian itxendan kanpeonatua enduruana dela Sustrails, igual hori, ez dakit, lehenengo 3etan edo sartzia, san urtien lortu nahuela, eta berdina lortzia. Horrek esatzen dago aurretik entrenamentu asko esan gura dut. Bizikletan, modalidade honetan, jetxieratan, estilo eukiteko eta segurua izateko eta tekniki eukitzeko, entrenamentuak eskatzen ditu? Gero ez da gehiago erabili bizikletia orduan eta... Bai. Azkenien asko igartzen da, ordu asko sartzea bizikletan asko igartzen da. Baina nik bai gero esaten dut, dala deporte bat, nun habilidadea aukitzeak asko itzen da. Igertzen da, igual bat azten da nien zerotik eta beste bat bebai zerotik, baina batek habilidadea badauko asko igartzen da. Eta hori batzuk berezkoa dako, ez da? Bai, hori da. Dauki berezkoa eta horregatik lortzen dagoek gero entrenamentua lortuz olako abiadura. Eta, Gorkak, berezkoa dako... Nik uste dut baietz, uste dut. Zure entrenatzailea zein da, eta? Nik ez daukot entrenatzaile. Oso ondo. Zeure kasara antolatzen duzu... Bai. Gainera nabil ikasten tafiz arrasaten, eta bai ikasten dugu apur bat hori kirolari buruz eta holan, eta nabil bastante ikasten. Kirolarekin, zure etorkizuna hortik ikusten duzu? Justo hurrengo urtien noie magisteritzara, baina bai.
magisterio deportivo. Irakasle ikusten duzu zeure burua? Bai, justo ointxe nabil almenen praktiketan, eta oso gustora. Ume artean? Bai, LH-en. Bueno, ondo, ez? Bai. Kirola emuten edo beste dozein materixa? Bai, nabil heziketa fisikoan muten eta oso ondo. Eurek gero ukiko zaitu zu referente, esan eskero zaiela Euskadiko txapelduna adibidez? A ber, igual bai. Gorkal Barrutia, eskerrik asko. Bai, zuei. Paraje derrontan gurekin geratzi erren eta sorte on denboraldi honetan. Eskerrik asko.